pirata bat irizaingo sailean. Festa ez da urrun. En Tolosa, inauteriak! Kaixo lagun, badatozela inauteriak! Ziripot, mielotxin, zanpantzarrak, Euskal Herrian ohitura handia dago inauterien inguruan. Eta askok pertsonaiak ere balituzte, zaldu ondon markitos, zuberoan maskarada, lezon trapujaleak asko dira bai. Beste herri batzuetan berriz, konpartsak desfilean ateratzen dira. Zuen herrian izaten alda ospakizunik? Mozorratu bazarete, bidali argazkia webgunera, herrienlagunak.comera.